Puig de Fabregas, lehenengo aldiz emakumezkoen Iruñarreko itzulia irabazita etxeko txorrenulari bat duela urteak, Erremita Gainak ez zuela irabazten etxeko itzulia eta emakume bat, etorri behar izan da etxeko itzulia irabazteko. Zorionak. Bai, mila esker. Nola joan da gaurko etapa eroa eta ia hasieratik eraso erabakigarriekin. Bai, azkenan ez genuen espero ez da bat ez da bestea iesaldei hori ateratzea, baina atera da lehen momentutik egon dira iesaldi pilo bat, eta taldeko zuzendariak esan digu guztiak ez etaretzeko ez da bat ateratzea baita ere, eta azkenean atera da bat, eta geunden nahiko geunden bi horrazerrak eta talde bai, esan daiteke, eta gero iesaldian genden einean ez genuen espero ez da bat hori ateratzea, baina azkenean atera da. Kilometroak pasala, egin da, esatean la fuga. Zer barkatu? La fuga, egin dala. Bai. Izan da la fuga, eta gainera, pentsatu gabe, batean, nik uste ikusi garela Ainara eta Biokan, eta probestu dugu, bai. Ibilbidea bikain ezagutzeak abantaila bat eman dizu, seguro, ez? Bai, noskita gainera, bertatik entrenatzea baita ere plus bat, nik uste. Eta Iruña nola bukatzea eta etapa irabaztea ere oso berezia bizitzarako oroitzepena, ez? Jo, bai, gainera zuden familia, lagunak eta orduan asko zobe. Zorionak, Laia, disfrutatu. Mila esker, aio.